Bueno, hasiko gea berez otsailean ospatzen den osoko bilkura hau, baina urtarrilari berez zegokion ohiko plenoa izango litzatekena. Pasadan asteko greba deialdia zela eta atzeratu zen pleno honekin. Eta hasi baino lehen, aipatzearren gai ordenean dagon laugarren puntua bertan bera gelditzen dela. Sartu zen badazpada, kontu hartzaile berria aste honetan hasi dalako ia, eta hor egiten zen proposamen hori ez da bideragarria momentuz, eta ez da gai ordenean ez da jungo. Eta besterik gabe, gai ordeneko lehenengo puntuakin hasita, abendun 16an, 2019an ospatutako osoko bilkuran akta onartzea. Norbaitek zuzenketarik edo balu? Iñaki? Ez dabil? Beste norbaitek, zerbait? Iñaki, algo con el acta? No? Orduan, onartzeko aldeko bozkak? Bigarren puntua da 2019ko abenduko alkatetza dekretun berri ematea, kontu ematea, eta horren inguruan galderarik edo baldin balego. Bosgarren orrialdean, bosgarren dekretua, kontatu txikiak edo deitzen hortan, jartzen dugu Servicio de Bar, Beneficio Auxiliar del Parque Oiangu, eta abenduak 13an hasitakoa. Hau zer da? Guaintxe bertan hori begiratuta ezin dizut erantzun, baina horri itzuli da jarri zuten bermea edo abala, eskatu zuten itzultzea. Eta guain memoriaz hain naiz erantzuten, baina horren inguruen ez da erabakirik hartu, baina bai eskatu zuten, eta aztertu zen zer zen, eta da jarritako bermearen itzulera. Hirugarren, barkatu, ez lasai. Bigarren orrialdean, Kutxabankeko 1,5 milioi mailegu eskaera lehenengo lerroan agertzen dana. Maileguan, ez maileguan eskaerak dien. Hor ez dia, eskaerak baino ez dia, hori da, zertifikazioak etorri zeanean, majoriko zertifikazio bakoitza, o etortzen den edo, egiten zaio eskatu zitzaioen mailegu hortatik, zertifikazioa juten da, etortzen den bakoitzeko eskaera bat egiten da, eta dekretu bidez bidaltzen zaio ze disponibilidade edo ingo den diru hortatik. Eta horiek dira dekretu horiek. Justu, abenduan intzalako maiatzetik eta aurrera pendiente zeuden zertifikazioen ordainketa. Hirugarren, beste galderarik ez baldin badago, hirugarren puntua talde sozialistak aurkeztutako elikagaien xahutzen aurkako mozioa da, beraz, Iñaki. Sí. El objetivo que perseguimos un poco es que el ayuntamiento, con esta moción, es que el ayuntamiento actúe y promueva
de forma activa la sensibilización social y las buenas prácticas con respecto al desperdicio de alimentos, facilitando o impulsando el que se desarrollen diversos proyectos o acciones en el pueblo. Es un proyecto que están siguiendo ya diferentes ayuntamientos y creemos que además afecta a un problema que está también muy relacionado con el cambio climático, sobre el que recientemente hemos hecho la declaración de emergencia en este ayuntamiento. Los datos ya aparecen reseñados en la moción. Lo que insisto un poco es en los datos que nos dan en Guipúzcoa, los estudios que se han realizado por parte de Diputación. Es un diagnóstico que se elaboró en 2017 y nos sitúan en la cantidad de 123.663 toneladas anuales de desperdicio alimentario en la provincia. Yo creo que tenemos que tener en cuenta este tipo de problemática, este fenómeno, e intentar desde el ayuntamiento pues, establecer los proyectos y las acciones que estimemos conveniente cuando se vaya haciendo el trabajo diario en el ayuntamiento. Lo que nosotros proponemos es dar un pistoletazo de salida, pues adhiriéndonos al manifiesto que hay contra el despilfarro, que también está adjunto a la moción, y a partir de ahí pues establecer una mesa de trabajo o a través de la Agenda 21, de la agenda o del grupo de trabajo que se cree en un futuro, ir estableciendo pasos para trabajar este tema. Bueno, primero agradecerle a Iñaki el presentar esta moción, nos parece importante, pero el tema que tenemos es que nosotros creemos que hay que hacer estas estructuras, las tendremos que hacer desde el propio ayuntamiento y desde la propia institución. Nosotros creemos que tenemos que colaborar con Cáritas, tenemos que trabajar con los colegios, tenemos que trabajar con toda la ciudadanía para resolver este problema, que este es un problema serio. Es decir, pasar ya de la teoría del cambio climático, del despilfarro alimentario, a pasar a hacer cosas concretas como pueden ser los comedores. Entonces, por eso vamos a pedir por nuestra parte dejar encima de la mesa y crear una comisión. Vale. Pues guztentzu hortan ez daukegu nik, aipatu behar gendun argudiok antzekok izan daitezke, esan nahi dut, nik uste horrelako manifestu bati atxikitzea eta horrelako helburu baten kontra egotea ezinezkoa dala. Orduan, horrelako eskaera bati ezezkoa esatea gure aldetik oso zaila egiten zaigu, baina era beren nik uste autokritika puntu batetik, bai, hor dago, hori onartzen dugu, baina ez gaude, Juanik esaten zen modu hortan, ez gaude hartzen inolako neurri edo erabaki bat eraginkorra izango dana. Gaurko zegie da gure herrin badaudela mekanismo batzuk, eta badaude Cáritas aipatu da, eta badaude mekanismo batzuk zenbait lekutan, bai jatetxetan, bai ekitaldi publikotan, eta sobratu daiteken elikagai eta janari horien sauketa ekiditeko, baina hemen ere baditugu azalera handi batzuk, eta horiek ere dauken tamainagatik ere sortzen duten sauketa asko handigoa da, eta nik uste dut onartu genezakela, baina honen ondoren ez baldin badegu lantalde bat sortzen edo erabaki konkretu batzuk hartzen edo ekintza zehatz batzuk adosten, alperrik hariko ginetekela. Beraz, nik uste onartzea eta gero ezerrez egitea ez daukala zentzurik, eta beraz, Iñakik nik uste bai, lantalde hori sortu behar baldin bada sortuko da, eta Iñakik aurkeztu du, ados baldin badago mahai gainean uzteko, lantalde hori sortzeko konpromisoakin beti ere, eta nik uste baita ere hemen ez dugu guk ez errasmatuko eta ez errobetuko, eta lantalde hori sortu behar baldin bada eta eraginkorrak izan behar baldin bagea, lantalde hortan parte hartu beharko dute noski, aipatu ditugun mugimendu horiek diela gaurkoz
lan honen alde benetan dihardutenak. Sí, bueno, en estos momentos en Ordizia ya existen, en la comarca existen, aparte de Caritas está el Banco de Alimentos de Ordizia también, y Eroski en Lazcano da también a las monjitas de no sé dónde, lo que va sobrando en algunas fechas o lo que caduca, o sea, experiencias hay. Lo que pasa es que sí habría que darles, para formar parte de un paquete que esté bien ordenado. Lo único que podemos hacer, si os parece, añadimos un segundo punto en los acuerdos, en el compromiso de crear un grupo de trabajo y va la moción para adelante. Hombre, guk uste, lehen aipatu duzu, ezinezkoa da inorke honei ukatzea, bere balioa, eta, testimonialki inungo problemarik sinatzeko. Hala eta guztiz den, behar bada, jarriko nuke ia, urrengo batzarra badago, osasun eta zean batzarra, horren puntu bezala sartzea, lantalde, edo bintzet arazo hau, arazo honetaz, eskue, edo heltzea edo nola bat, ez? Yo la propuesta es que sí, para adelante la moción, incluyendo el grupo de trabajo. Vale, ya está. Bueno, orduan mozioari txertatzen zaio, txertatuko diogu benetan eraginkorra izateko konpromisoa lantalde hori sortzeko eta ongizate batzordera eramateko gai hau dauden eragileekin benetan lan egiteko. Baina orduan gehitu bat zaio bigarren puntu hori. Bai. Norbait ebidaliko di edo alguien me mandara la redacción de segundo punto. Bai. Bihar egingo dugu. Orduan aldaketa horrekin Zeni bidaliko dit Iñakitu. Orduan aldaketa horrekin aldeko bozkak. Dena. Laugarren puntua esan bezala gai ordenetik erori da esango dugu, baina azalpen txiki bat ematearren puntu honetan benetan ekarri bartzan azan aurten martxan jartzeko atletismoko pistaren eraberritzea. Horretarako oraingoz prorrogatutako luzatutako aurrekontuak ditugunez, inbertsioak ez daude aurrikusita eta iaz erabili izan mekanismo bat erabili nahi izan gendun, Rubiko zelaiakin egin zan bezala aurrera eramateko, kontu hartzaile berriak ez du bideragarri ikusten aukerau, baina beste egia da, beste aukera bat bai plenotik pasatu gabe eta proposatu digula, eta horrekin bakarrik adierazi ez dela momentuz aldaketarik egingo aurrekontuan inbertsioari dagokionez, baina plegu horiek dagoeneko bere bidea egingo dutela beste bide bat topatu dalako, bakarrik esan hori. Ez da aldaketa egingo, baina horrek ez du esan nahi aurrera ez doanik proiektu hori. Bai, bere prozesua jarraituko du Majoriko kontseilu batzordetik. Eta, 5. puntua, 4. izango litzatekena kasu honetan, da udalarrera etxe bizitzen araudiaren aldaketa proposamena. Honekin soilik esan eta pixkat labur adierazteko egon badagola momentu honetan indarrean ordenantza bat, udal etxe bizitzak, larrialditako etxe bizitzak arautzen dituna, baina ordenantza horrektan etzan aurrikusten istripu bat medio edo osasun arazo bat medio edo danadalakoagatik irisgarritasun arazoak ditun pertsona hoiek larrialdi pisu hori eskatzeko aukera. Eta, guain berriki udalak moldatzen nahi da Filipina kalean zeukan etxe bizitza bat, benetan mugikortasun baldintza horiek hobetzeko eta horrelako kasuei erantzuteko ongizatetik ere ikusten dalako geroz eta eskaera gehiago daudela alde hortatik. Orduan egin nahi dana da etxea eraberritu da
altzariak hornitu hartzaizki orain, baina martxan jarriko da laizter, eta horregatik jaso nahi izan da ordenantzan aldaketa hontan etxe hori erabiltzeko aukera izango dituzten kasu horiek, gero martxan jartzen denean dena araututa egoteko eta aukera izateko. Besterik gabe, aldeko bozkak. Seigarren puntua, baita ere, bosgarrena izango litzatekena, laugarrena desagertu denez, baita ere da, gizarte inklusiorako udal laguntzak emateko oinarritan aldaketa bat. Aldaketa hori ere, ongizatetik proposatutako aldaketa bat da, eta, aipatu behar dana da, Orriziko udalak eta ongizatetik ematen ditun laguntzen mailan, esan dezakegu bi maila daudela. Lehen mailan daude larrialdi egoera handienean egon daitezkenak, eta egie da, kasu horietan hainbat laguntza jasotzen dienen inkompatibilitate bat edo ezartzen dela batez ere udaltasei dagokionez. Eta Orriziko udalak bere garaian baditu gizarte inklusiorako baremo horietan sartzen etzian pertsona batzuntzat beste laguntza lerro bat, eta bigarren laguntza lerro hortaz ari gea. Eta laguntza horietan bai gertatzen zen, esan dezagun lehentasuna duten laguntza horietan ez dagon bateraezintasun edo inkompatibilitate bat zala azaltzen, eta honen helburua da bietan nolabait esateko baldintza berdinak bermatzea. Besterik gabe, aldeko bozkak. Eta zazpigarren, kasu honetan seigarren puntua izango litzateke zuzenean galderregoen txanda. Guk bi galdera ditugu gure taldei. Bata goizean gobernu batzordea ospatu dugu eta horre hizketan majoriko obrak edo atera dira, eta duda batzuk sortu direnez argitzearren obrak egiteko pendiente zauden alde batetik proiektu baten redakzioa, ez dakit hori baita adjudikatu den behar zana, eta gero bestalde baita obra zuzendaritza ere baita pendiente zegoen geratu ginen lizitazioa edo ingozala baita badana bukatzeko. Orduan galdera da nola dauden bi lan hauek edo bi proiektu hauek. Proiektuari dagokionez, proiektua esan dezagun faltazien lanen kontratuaren aldaketa burutzeko behar dan proiektua gaur bertan bidali dute, zirriborroa. Horrekin bi kontratu zabaltzen dielako gain egiteko. Hau da, obra egiten nahi den enpresari modifikatzea, kontratua modifikatzea, eta horretzan egongo aldaketarik, eta beste alde batetik guain lan berri horien zuzendaritzari zegokion zuzendaritza. Eta hori ere, prozedura hori lizitazio bidez ateratzea adostu zen bere garaian. Hori jaso da, iaz konpondu zen proiektu horren idazketa, eta asmatuk burutu du, orduan ja proiektu hori ukita jarraitu dezakegu prozeduraekin, eta orain kontu hartzailearekin gelditzen zaigu baita ere kasu hontan adostea nola justifikatu behar dugun partida hori. Zergatik, bai kasu baterako eta bai beste kasurako diru partida horiek zeudelako aurreikusita 2019ko aurrekontuan, eta orduan horiek ez dira txertatzen, naiz eta oraindik onartu gabe egon 2020ko aurrekontuan, baizik eta partida horiek txertatu behar dira 2019tik 2020ra. Printzipioz hori gertatzen da urteko likidazioa edo itxiera egiten danean,
eta orduan gertatu beharko da, baino hor badago beste aukera bat, edo orain arte erabilidan beste aukera bat, eta inkorporazioan anticipada edo deitzen zaion horri, baino horri oraintxe, pasadan astean hasi zen kontu hartzaile berriarekin hitz egin behar da, ea berak eman behar du baimena eta berak ziurtatu behar digu edo argitu behar digu prozedura hori nola izango zen. Momentu honetan biak martxan jartzeko moduan gaude, informazioa daukagulako, proiektua daukagulako, eta falta zaiguna da pixkat bermatzea, bi prozesu horiek martxan jartzeko, bi kontratazio prozedura horiek martxan jartzeko, bat modifikazioa eta besta lizitazio berria, hori martxan jartzeko beharrezkoa da justifikazioa partidarena, eta hori falta da. Zer izendatu duzu? Eta bigarrena, Majoriko proiektuarekin zerikusia du, Majoriko proiektuarekin zerikusia duela, Igerilekuaren proiektuaren redakzioa pendiente zegoen, galdetu nuen baita duela zaibi pleno edo, sinatzeko pendiente zegoen, esan zenuen, sinatu dan, galdera da, sinatu dan edo ez sinatu da. Ez da sinatu? Ez da sinatu, alde batetik ez da sinatu hor ere 2000 partidekin ere arazo bate ondalako, ze 2018ko partida zen eta 2019an ezan inkorporatu, hori konpondu beharra dago, baina hortaz aparte sinatu baino lehen, hori lehiaketa bidez egin zen eta proposamen bat egintzun talde irabazleak, justo orain proiektua egin duten berdinak dira, eta beraiekin hitz egin dago eta bildu behar gea adosteko egin zuten proposamen horren esan dezagun bideragarritasuna momentu honetan, bai aurrekontu aldetik eta bai teknikoki nahiko zaila dalako. Orduan, beraiek aldendu egin zian nolabait atera gendun lehiaketa hortan, guk oinarri bezala jarri gendun kirol mailan adostutako aurre proiektua, hor esan gutxi gora bera kirol talde guztikin eta behar guztik adostuta zeuden, eta lehiaketa hortan irabazizun talde honek, bakarrak aurkeztu zian kasu honetan, aldatu egintzun nahiko modu nabarmen baten proposatu zen hori. Orduan, hor guain pendiente daukaguna da, ea hori berregokitzeko ze aukerak dauden, eta behin berriro antolatzen deunen eskema zein dan, hortik abiatzen hastea. Inkorporatuta ere gozan, ezin izango genuke lizitatu proiektu hori partidari gabe, bere momentuan. Puntuatzaileek bazai nola izan zen, baina partidari gabe ezin da beste galdera gurik. Ez balin badago, eskerrik asko denei etortzagatik plenoa. Eta gogoratu 8etan uste duan digara izgabitzala plazan konzentrazioa dituta daukalakin etzak.